Kaixo, hemen nago berriz. Mikel Oinarin naiz, Forrest Gumpen lehengusu euskalduna. Euskalduna, peto, petoa. Urepelen hasi nintzen lasterka, bertan hasi nuen erronka, oroitzen zate, Bilboraino, korrika osoa lasterka inen dut. Barkatuko duzue, kontua da, ezin izan dutela azken egunoketan bideoak zintzilikatu. Kontua da, ni lasterka ari naizela, ika, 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 hemen dago korrika! Eta argazkiek atratzen dut, eta kronikak egiten. Eta nere laguntzaile batek zintzilikatzen du bideoak. Baina azken egunoketan ezin izan du, kontua da, urie eta hotza egin duela, eta katarrotu de, eta guatzian egon da erisko. Barkatu, berandu balin bada ere, hemen duzue ortziraleko laburpena. Ortzegunean hasi zen korrika Urepelen, bertan hasi ginen lasterka. Eta ortzilerian Nafarroara pasa zen korrika. Nere eskualdean barna ibili zen eta arras momentu politek eta hunkigarriek bizi izan nintuen. Jende ezagun pile bat kusi nuen eta haunitz animatu ninduten, Zoragarria izan zen nere lagunez inguratue lasterritzea. Gainera, batzuk kilometro haunitz zintuzten nere ondoan. Barkatu, ja, nekea pixke nabari da. Eskerrak guri egin zuen, Kontua da, hola nik, unkitue egon nintzen eta isuritako malkoak uritantekin mozorrotu zirela. Arras polita izan zen, Dantxarinean sartu zen, gure eskualdean. Gero Otxondon goiti, beiti, Baztanen barna, Elizondon jendetza. Gero Belaten goiti, lainopean, jende multzo ederrak izan ziren, Polite, arras polite izan zen. Pentsa, gure eskualdeko ez gain, nere egiako lagunak ere etorri ziren Otxondora laster egitera. Ze polite. Momentu hunkigarriek eta hunkigarriena behar bada, Roxa Karrikabururekin bizi izan ginuen, 432 urteko emakume sendoa. Lasterka aritu zen, irrifartsu, ilusioz gainezka. Guapa! Ze indarra, ze kemena. Haur pile bat ere lasterka ibili ziren, gazte, heldu eta xerrez inguratuak, zoragarria izan zen, Eta gero ilunabarrean, Iruñean barna ibili ginen korrika lasterka. Hoi ere animelekoa izan zen, Iruñea euskaldun! Buf, hortzileria arras egun polite eta emozioz beterikoa izan zen, Lasterka segitzeko, indarrak biltzeko baliatu nuen. Jendeak korrikari eta neri ere erakutsitako elkartasuna izugarria izan zen, Euskalduntasuna ikaragarria izan zen. Hortzileria bikaina, errepikatzeko modukoa, Bueno, Mikel Oinari naiz, Forrest Gumpen lehengusu euskalduna. Euskaldun peto, petoa. Segi korrika eta fite izanen duzu berriz nere berri. Gero arte!